Arratsaldeon guztioi, oso saio animatuta daukagu gaurkoan, animazioz josita baitator. Stop motion teknika erabiliz, umeei geometria irakasteko proiektu bat aurkeztuko dizuegu. 3 dimentsiotako animazioak ere ikusiko ditugu, medikuntzarako erabiltzen direnak alegia. Euskal Herrira begira jarrita, Bandabit webgunea aurkeztuko dizuegu, musika talde berrientzako sarean zabaldutako lehioa. Bizkaierazko aldizkari elektronikoa ere erakutsiko dizuegu, eta Plankin izeneko joera bitxia zer den jakin nahi baduzue, adi egon. Animazio teknikak hezkuntzara aplikatuta. Taula baten moduan argazkiak ateratzen. Banda amaterrak ezagutarazteko ataria. Bizkaierazko aldizkari elektronikoa. Michelangelo osatu. Stop motion animazio teknikak hezkuntzara aplikatuta matematika, fisika edota artea ikasteko. Hori da pas-a-pas proiektuak proposatzen duena. Forma geometriko simpleekin trebatzeko balio du eta umeek ariketak eta euren sorkuntzako stop motion pelikulak egin ditzakete, sormena ere landuz. Gailu honek animazioak grabatu eta erreproduzitzen ditu, eta hauek irudi geometrikoak dira. 4-6 urte bitarteko umeentzako egokiak. Gainera, tarjeta honek hainbat ariketa dakartza. Plataformak pantailari begira dagoen kamera bat dauka, grabazioak egin, erreproduzitu eta gordetzeko interfasea, eta baita tarjetarentzako sarrera ere. Tarjeta sartuz, umeek gero eta zailtasun handiagoa duten ariketak egin ditzakete. Hasteko, forma simpleen kombinazioak. Ariketa bat hautatu eta gero, pantailako informazioek elementuekin animazio bat sortzen lagunduko die. Ariketa bat hautatu eta gero, pantailako informazioak elementuekin animazio bat sortzen lagunduko die. Rekord botoia sakatuz, kamerak frame edo argazki bat ateratzen du. Behin ariketa bukatuta, animazioa erreproduzitu daiteke. Modu honetan, umeek geometria ikasten dute eta baita stop motion teknikaren oinarriak ere. Ikasitakoa erabiliz, umeek modu errazean euren pelikulak sor ditzakete. Behin pelikula bukatuta, buklean erreproduzitu dezakete edo atzera eta aurrera. Filmazioa gorde eta elkarbanatu daiteke beste erabiltzaileekin. Plataforma honek sormena pizten du. Pas-a-pas edo stop motion animazioa hezkuntzan erabili dute, erabiltzen da eta erabiliko da. Nolabait mendekotasun sortzailea da eta ikaskuntza prozesuan oso erabilia eskaintzen dituen abantailak direla eta. Tresna interaktibo egokia da hezkuntzarako. Gazteenek animazioaren elementu desberdinak identifikatu eta ulertzeko oso baliagarria izan baitaiteke. Fisika, matematika, artea, kontzeptu abstraktuak era errazean ulertzen dira. Grafiko, ekuazio edo hitzei esker. Abstrakzioa eta errealitatea elkartzen ditu. Ba aldakizu zer den plankina. Ingelesezko plank hitzak taula esan nahi du, eta plankin delakoa zer da ba? Ba taula bat izango bazina bezala argazkiak egitea. Hau da, auspez etzan, zuzen eskuak gorputzari itxasita eta hankak luze.
Modu horretan jarrita edozein lekutan argazkiak ateratzea eta gero sare sozialetan partekatzea horixe da moda berri honen funtsa. Kontuz gero non jartzen zareten argazki original bat ateratzeagatik arriskuan jartzeak ez baitauka zentzu handirik. Bandabit.com sare sozial berriari buruz hitz egingo dizuegu tarte honetan. Euskal talde amaterren musika online entzuteko tresna. Azkue Fundazioak azken 2 urteetan antolatu duen Banden Lehia izeneko txapelketatik eratorritako webgunea da. 2010ko Banden Lehiaren irabazleak, finalista eta irabazlea dauzkagu gurean, Mikel Bilbao eta Eneko Jona. Arrakada eta Ultimo Dia taldeko kideak urren ez urren. Kaixo, arratsaldeon. Zer suposatu zuen zuentzat Banden Lehia honetan parte hartzeak? Ez dakit, orain beste lekutatik ditzen dizute, eta ezagunagoa zara. Zuek ere nabaritu zenuten hori? Ez genuen irabazi, baina, Bilboko kafean txokia inotea, jende gehiago etortzen hasten da kontzertuta, eta, gustorago gauz. Gaztetxoak zarete, oraindik historia luzerik ez, baina nola izan zen Banden Lehia txapelketa honetan parte hartzeko erabakia? Nola erabaki zenuten? Niri lagun bat esan zidan, uste dut, eta pentsatu gabe apuntatu ginen, bateriarekin hitz egin nuen eta apuntatu ginen, segiduan. Eta zuek? Bago interneten bidez, begiratzen, lehiaketak eta holan, eta, hasi ginen botatzen, eta azkenean bigarren geretu ginen eta klasifikatu ginen joteko kafean txokien. Antzokian jotzeaz gain, 2.000 euroko sari bat ere jaso zenuten. Zer egin duzu dagoenekoz, desagertu da? Bai, baina orain materiala berria dugu eta asko ez hobeto.
Eta banden lehia hontan parte hartu aurretik, bazen eukaten esperientziarik taula gainean, eskenatoki batean igo zineten aldez aurretik, ala? Bai, eman genituen 10 bat kontzertu, eta, bueno, gure herri aldetik eta holan, baina, bueno, denbora gutxi eman genuen joten eta holan, zike ondo. Eta zuek? Gutxi gora bera ere, 15 kontzertu, eta bazen urtean egon ginen Aste Nagusian jotzen, Bilbo Erroken, eta ikaragarria. Killing in the back and all that. Acting all that. That's how we go when I be dropping hip hop. You wanna battle me? You wanna battle me? You wanna battle me? You wanna battle me? Eta finalaren egunean ere, bozka emateko modu berezi bat bazegoen, ez? Nola izan zen kafe antzokiko esperientzia hori? Ba, bueno, txara apur bat arraroa, ez da? Jende guztia mobiakin, mezuak bidaltzen, zer apur bat zorrona. Nola zen, deik galdu bat, botu baten modukoa zen, ez? Bai, hori da. Eta, lagunen apoio edo hori asko nabaritzen da. Uste duzu, halako lehiaketak beharrezkoak direla euskal musika talde berriak ezagutarazteko? Bai, nire uste dut, azken baten talde amater bat badukazu, ez teko zula ezagutxera emateko gauza asko, eta lehiaketak egotea ondo dauz. Ze beste modu erabilioi dituzue zuen taldearen berri emateko bestela? Kontzertuak eta web horriak, eta oso zaila da. Batez ere kontzertuak, ematea da hoberena. Bandabit.com webgunea badago baita ere, sare sozial moduan aurkezten dute, zuek hor badauzkazue kanta batzuk igota, zen nolako harrera dauka horrek? Oin dela gitxi konturatu nintzen dagoena Bandabit hori, eta dirudi ondo dauela, baina, jende gehiago pizkanaka sartzen hasten danean, ezagutxera eman behar da, eta gero ikusi behar da esereko harrera daukan. Zuek dagoenekoz badaukazue, beste talde batzuk ere baita, badaude hor, modu bat izan daiteke musika partekatzeko eta ezagutzera emateko? Eta beste talde batzuk ezagutzeko, adibidez. Gu ezagutu ginen kafean txokien, baina, ondo da ezagutzeko taldeak. Zuek MySpaceen badaukazue zuen txokoa, ze beste modu erabiltzen dituzue zuen musika banatzeko? 20a batez ere. Gaur egun ia guztiak dute 20a eta MySpace igual zabalagoa da. Ni uste dut MySpace dela gehiago taldena, musika taldena, eta gero Facebook edo 20a ja pertsona ino heltzeko, ez da? Egidazue laburpentxo bat, bakoitzaren taldearen historiarena, bai? Arrakadat ikasiko gara, zein izan da zuen ibilbidea? Hasi ginen bateri jolea Julen, eta ni 2007an, hasi ginen apur bat dolan bertxia joten, eta klaseko lagun bat deuki gendun, hor basua joteko, eta esan genio, erosi basu bat, eta hasiko gara jotzen, sartu zen taldera, eta gero bateriaren lehen guzue gitarra jotzen zuen, eta esan genio, sartu taldean, eta holan. Eta gero urte bat eman gendun garaje batean joten, eta Mungiako lokalak, Mungiako lokaletan sartu ginen, eta orain arte. Eta artean, lehiaketan parte hartu zenuten eta? Bai, lehiaketan parte hartu genuen, hori banden lehiakoa. Gehiagora parte hartu dugu, adibidez Durangoko maketa lehiaketan, bigarren saria eraman genuen, diska baten grabaketa, eta sari espeziala edo hori bere eraman genuen, Rockizar disketxarekin kontratu diskografiko bat, eta orain diska prestatzen gabiz, así que ondo.
Eta Último Día taldearen biografia txikitxo bat? Ia berdina da. Ni bateria ezagutu nuen, 2007an ere, eta 2008an basu jolea nire klasekoa da, zen, eneko. Eta hasi ginen ja gure abestia jotzen, eta 2009an maketa grabatu genuen, grabazoniken. Eta hasieratik Bilborroken ensaiatzen dugu. Eta, orain, grabatzen dugun disko hoberen bat, edo. Txaletan maite zaitu dara, konturatzen naiz. Beldurra gertzen da, gaudenean bota bestearen aurrean. Begirada bueltatuz, uste duzuz naizela konturatu, baina zure musuak nahi ditut berehala. Ze aholku emango zenieke beste taldei, ze bide edo markatuko zeniekete? Bide, lan itea, ezta? Azken baten, gustuko baduzu lanin, ensaiatu eta gogotsu basabiz, ni uste dut ondo irteten da gana, ez dakit. Hori da, lehiaketak bilatzea eta kontzertuak ematea eta ondo pasatzea. Hori da. Etorkizunera begira, zuek badaukazue disko bat bidean edo gutxienez labean sartuta, bai, prestatzen, zuek ze beste erronka dauzkazue? Orain, guretzat Euskadi Gaztea berriro, eske aurten geratu gara finalistak eta enkore irabazi du, eta hurrengo urtean suerte dagoen disko berriarekin eta finalera heltzen garen berriro. Eskerrik asko bioi ona etortzeagatik eta suerte hon zuen ibilbidean. Mi esker. Albisteak, kultura, musika, agenda, blogak, dena online eta dena bizkaieraz. Horixe Bizkaie aldizkari elektronikoan topatu dezakeguna. Ezagutu dezagun hobe. Ataria da atari kulturala. Holan, garbi esan da, eta bizkairaz egiten dugula. Mendebaldeko euskalkia darabilgula, eta azken batean horixe da gurea. Eta aktualidadeko eguneroko gaiak jorratzen ditugula, kultura gaietan zentratuta, ez da. Urte batzu pasatu dira bai, 10. urteurrena beteko dugu datorren urtean. Edo zelan proiektuen idea eta 2001an edo kokatu beharko egonke, ez da. Gero aurkezpena, jente aurreko aurkezpena, eta zero zenbakiaren sareratzea, eta hori 2002ko aprilaren 8an izan zen. Beraz, dator urtean 10 urte, eta hautxe bueltan martxan gabiz gustura beharren. Amodioa itxasoan, nere baitan sartzen, atzo goizean entzun nuen, zure berbaren oihartzunan, zure kantaren. Mendebaldeko euskalkia Bizkairea erabiltzen dugu, baina batez be kultura gaiak jorratzen dugu, baina ez Bizkaiko gaiak bakarrik, mundu zabalekoak, edonongoak, ez da? Esan gurot, kultura gaiai aparteko garrantzia emon da, bertsolaritza, ez dakit txatalak aitatzea, bidaia kronikak, kultura, musika, zinea, zinekritikak, era hortakoak gitxi gura bera, ez da? Baina kanpoko gai bere lekua emon da, ez da? Beti be aktualidadearen atzetikoaz, ez da? Ez gara egunkari bat, egunero aktualizatzen dugu, eguneratzen dugu ataria da izen, baina horretan gabiz, kultura gaiak gehien bat, bizkairaz. Akaso neupere beste galdera bat botanik, ez da? Da zeratik ez, ez da? Hor momentuan ikusten duen utzune bat, gainera nahikoa giro arraro xamarrabe baegoan hor Bizkaiaren kontra, zehozelan, ez da? Bolada baten gaur egun zorizonez bideratuta dago, eta nik uste gaur egun ez dagoela inorre euskalkien kontra, ez da? Baina hor utzune bat ikusten genduan, Bizkairape lekua beharre bala interneten, zarean, eta hoiz izan zen motiboa, ez da? Gero beste helburu batzu be badira tartean, baina garrantzitsuna kaso horixe. Bai, egizateko interneten produktu bat ataratea gaur egun nahiko erreza da.
gu momentu honetan redakzioan, hemen bi gagoz duen momentuan, beste pertsona bat dabil kanpoko prentzarrekoak eta pixkat segitzen, eta gero bai kanpoko kolaboratzaileen sarea daukagu, ezta? 12-15 bat persona, 10-12 dira pixkat maiztasun geogaz eta dabiltzenak, eta gero 15-17 bat edo izango gara danetara, ezta? Baina egia esan, danetariko jentea daukagu, kasetariak zertzalipez, baina freelance moduan dabiltzena pere bai, hor zigor aldamaren itxena jatorte, ezta? Txinan dago beharrean, Shanghaian, eta bere kronikak jasotu ditu gor hilero, astero, eta esaterako hori da bat, gehien bat kasetariak, baina badira bertsolariak, euskara munduan dabilen jentea, informatikoak, danetari pizkat. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzian, buruan orlegi bihotzean suan. Guk beti izan dugu ez da hasiera-hasieratik, gure Biblia da Labairu erdistegia. Hemen aurrean dagoz ez da, eredua pixkat gurea horixe da. Egia da, Bizkaia ondino normalizau eta estandarizau eta batu barik dago egia esateko ez da. Gure eredua ez da kaleko Bizkaia. Gual egintzen gara beti Bizkaia jagia, jasoa, zezonango maila bateko ez da. Orduan, guretzako Labairuna eredua argia da hasiera-hasieratik ez da. Orduan nik uste dut badagoela hor, ez da gure komunidadea bakarrik, ez da Bizkairaren, mendebaldeko euskalkiaren komunidadea ez da. Eta ez da, honegaz ganera ez dut alako frenterik zertu nahi ez da, edo adierazan nahi, hau dudaberik euskera da, Bizkaira mendebaldeko euskalkia euskera da, euskalki bat da, beste batzu dagozen moduan, eta kontua gurea ez da sekula izan kontra, edo batuaren kontra egotea, edo hori ez da sekula gure asmoa izan ez da, alkarren osogarri dirala pentsetan dugu Bizkaira, batua, azkematen euskara aberatza, euskara bizia, hori da gure dugun ez da, eta orduan ez dago kontra itxerik eta... Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzian, buruan orlegi bihotzean suan. Gogoan hartzekoa, sare sozialen kontu hori da, denporatxu da, Facebooken eta sartu ginela, lehen betatu batzuk eta bota etxu gor, oin momentuan perfil bi daukagu zor Facebooken esaterako, korporatiboa eta gero komunikazioetarako erabiltzen duguna, eta hor 1800 lagun inguru daukagu batetik, 800 da piku fano sale bestetik, neko polito gabixela uste dut ganera, urtebeteko tartean nabarmen egin dugu gora, Twitterren be bagabiz, Twitterren, Flickerren be kontua daukagu, YouTubeen be bai. Orduan, dudabarik sareak eskaintzen dauzkuzan balibide guztiak aprobetxatzea da gure asmoa, eta horretan gabiz ez da. Gurea gainera, ez dugu itxatu, baina gurea maketazio automatikoa da. Sisteman albisteak sartu ala zuzenean doaz webera, baitxe Facebookera eta Twitterera ere. Horrek errestu egiten duzku lana, nahiz eta gero eskuz ere sartzen ditugun gauza batzuk, argazkiak eta nabarmentzeko Facebooken eta itxura hobea emotearren, baina, bueno. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzian, buruan orlegi bihotzean suan. Nere gogoaren ertzatik pasa. Zailtasuna, ez dakit betiko kontu ez da, dirua, alde ekonomikoa ez da, finanziazioan, jakina gu azken diru laguntzetatik eta bizi gara ez da, hori da arazo nagusietako bat, eta gero perfila topatzea, jentea gure beharrera jentea ekarteko orduan, perfila, jentea proposa topatzea ez da, behar dugu Euskalduna, izatea Bizkairaduna bada hobeto, eta orduan alde horretatik guztot horrebiak ez da, alde ekonomiko batetik, eta gero perfila topatzea pixkat gure lantalderako ez da. Positiboa, nik uste dut hori, lortu dugula Bizkaire, mendebaldeko euskalkia hor kokatzea, sarean kokatzea, batek esan leke anedotikoa dela, edo izan daitekeela, baina nik uste dut lortu dugula hor eremu bat, eta badaukagula ganera kuoruma, jentea badagor gure atzean, eta igertzen dugu. Ataria jaio eta urtebete garrenean edo, 2003an jaso genduan Buber saria,
interneten euskara zabaltzen gehien lagundu duen webgunea kategoria horretan, ez da. Hori guretzako oso garrantzitsua izan zen, gustora hartu genduan, eta hortxe lehenengo sari izan zen hori gero, Ricardo Arregi kazetaritza sarietan bere, hor Exaeku Bizkai Irratiagaz batera saria jaso genduan 2008an, eta aurton, hirugarren saria ez da ziatz saria izan, hautagaitza, finalista izan gara elkorreo.comen sarietan, euskal web honenak saritzen dituen sari horretan, finalista izan gara, 600 piku web edo izan zirana tartean, gero finalera 12 bat edo heldu ginen, eta gu hor tartean egotea eskendu gero azkenean sariri jaso, baina hor finalista izatea 600 hautagaietatik finalean sartzea, guretzako hori be sari moduan hartu dugu. Olerkari enatuaren gozoetan. Baik izateko 10 urte honek pasaiakuz dikta baten, ez da, entero bezkara egin. Nik uste dut hor egin dugula leku bat, interneten lehen esan dugu. Zer, remetik aurrera, nik uste dut gauz asko dagoela ondino egiteko, eta egiten dugunagaz jarraitzutea bere ez da txarra. Horreri eustea, oinartekoari eutzi eta aldala hobetu. Eta badaukaguz idea batzuk, hor hobetzeko, sartzeko, blog gehiago sartu gureko egunkez, hori momentuen 3 daukaguz, gehiago sartu gureko egunkez, kirola arloa pixkat indartu gureko egunke. Azpi euskalkien mundu hori bere interesante izan daiteke, jorratzean, naizte gurea eredu pixkate jagia izan, gureko egunke aldala azpi euskalki bere leku bat egitea, ez da izelan, badira idea batzuk eta badagoz gauzak egiteko. Buruan orlegi bihotzean suan Dirain sento bede. Hirude animazioak ez dira soilik pelikuletan aplikatzeko teknikak. Hezkuntzan ere oso baliogarriak izan daitezke. Programa amaitzeko aukeratu dugun bideoak traumatologoei gorazarre egiten diela esan genezake. Medikuntzan asko erabiltzen dira animazioak azken tekniken berri emateko. Bideo honetan gainera kontekstu ezagun batean kokatu nahi izan dute gaixoa. Halako zer gertatu izan balitz, ziur aski ez genuke Sistina Kapera miresterik izango. Hurrengo astera arte.